gaur orkestuko duguna eta sinatuko duguna EH Bildu eta Mengo EAJaren arteko akordioa da, 2017ko aurrekontuei lotutako akordio bat. Gure ustez 2016a urte oso emankorra izan da, aurrekontuaren exekuzioari dagokionez. Plantatu genuen ia guztia burutu izan dugu, eta egin gabe geratu izan dena, daten egutei arazoen gatitan, 2017an egiteko egitu da. Zehazki, Joiko Plazan, Ekaren Nagusien Udaren kontuarekin, edo Makaleko Komunarekin edo, aurten zerutu gabe egitu zegunen. Bai, azumarratu neko benuke bi alderdien artean norabide berean elan egin dugula urte guztionetan, hilabetero egin ditugun bileren ondorioz, bai aurrekontuen ejekuzioaren jarraipenari begira lan egin dugu, eta baita ere lehentasun berriak edo adostasun berriak aplikatzeari buruz. 2016ko aurrekonturako finkatu genituen lehentasun horietatik gauza batzuk geritu ziren aurrekontuatik sartzen etzienak, eta hauetan ere jarraipena edo erantzuna ematen zaie. Jakitun gara, badirela beste lehentasun batzuk aurrekontu hauetan jasotzen ez direnak, baina gure inbertsio gaitasunak ere ez dugu aukera eman guztiari erantzuteko. Jonek aipatu duen modura, inbertsioetako batzuk 2016ko aurrekontuekin datoz, urari dagozkionak, eta bueno, horiekin jarraituko dugu, pendiente geratu direnak eta besteren bat. Eta gero, ba, bueno, partida nagusienak edo doaz, ba, zerbitzuak pixkat erronatzea behin, ez? Oso garrantzitsua iruditzen zaigu herriko irisgarritasuna, hondakinekin ere lanean jarraituko da, parkeak ere garrantzitsuak dira, konpontzeko daude batzu, herri bideak, atondu eta txukuntzeko, hainbat kexa edo jaso dira zuhaitz herriko hainbat lekutan zuhaitzak oso altu daudela eta bueno, kimak eta berezi bat egiteko partida bat ere txertatu da. Eta gero Txoperako komuna, adibidez, artxibo munizipala, leku zaldatuko da eta bere aldaketa hori aurrera eramateko. Hortik doaz gutxi gora bera aurten egingo diren inbertsioak, ez da? Eta bueno, guk bakarrik aipatu, ba, Jonek esan duen bezala, hau 2016tik datorrela. Guk beti eduki dugula prioritate bezala herritarren beharrak eta zerbitzuen zera kalitatea, ezta? Eta bueno, herritarren beharrei erantzunez, ba bueno, arlo sozialik ere zerbait landu da gaia eta hori da orokorrean gaur sinatuko dugun dokumentua.